bai, ikusi zegoen lehenik otzaia eta... Otzaie? Zeizen ga otzaie? Batemate bala ez egunetan bizigean. Bai, neu betuko. Aizute, ekainak 8! Puf, aurten komerik ez dago. Ez etzeman denbora, Baina ez dula bukatzen dut. Aizute ez dugu bukatzen. Bai, eta zeizen berdugu, Floriako historiozun komerisekin ez ditun klase bakarra. Ez gara